Bueno, eta kamaran bestalde, ozen daukagu, Maria Plaza, Giltxaurdi udal kirol instalazioetako arduradun bezala, eta bozera maila bezala gaurkoan. Ongi etorria, Maria? Egunon, Mile. Bueno, zer moduz konfinamentua eta zer suposatu du horrek Giltxaurdi udal kirol instalazioetan? Bueno, instalazioa martxoaren 13tik etxita dago, eta, bueno, suposatu duena, azkenean, zerbitzua ez man izatea, jarduerak ere bertan bera gelitu dire, igeriketak, salako jarduera guziek, eta, bueno, pues, azkenean, bueno, erabiltzaileak ezin dire etorri, eta hemen gaude. Egin ditugu udan iten dugun mantenimendu lanak orai aprobetxatu dugu orai egiteko, eta hola, baina bueno. Horrek gero normalean hor uda iritsi baino lehenago irekitzeko instalakuntza pizina hor 15 uneko etenaldi bete egiten da. Orai hau ikusita horrela izanen da edo ez dakizue oraindik noiz irekitzen ahal izango den berriro noiz irekitzen ahal izango duen instalazioak? Ez, hasiera batean, bueno, 15 eguneko etxi bertzela arrantzakuten, martxoan, printzipioz, eta orden erabaki ginena da, egun horietan, udako etenaldi hori, uda normalean ekainaren batetik 15 esten da, mantenimendu lanak egiteko, orden pentsatu ginen martxoan itea. Eta gero ekainako 15 hortan, instalazioa ez estea. Orden hortako aprobetxatu ginen. Baina orai ez dakit noiz erekitzen alko den, hau luzetzen nahi de, eta ez dakit ekainan erekitzeko aukera ikizin dugun, edo ez momentuz ez dakute deus erran, bueno, ikusten nahi garen bezala, mantxo iduridu hasiko garela, baina nik ez dakit kirol instalazioak eta igerilekuek noiz emanen duten erekitzeko baimena. Ikusi beharko dugu, momentuz ez dakigu deus. Hor, erran daiteke agian ekintza batzuk edo aitzen ahal izango dela, hau da bere distantzia mantenduz eta horrelako gauzakin, edo zaila ikusten duzu kutsaduran, bueno, arrisku. Nik espero dut, baietz, nik uste dut udako denboraldien, orai, erekitzek, bueno, ez dakit ez, beraiek azkenean arduradune patuako tuzten egurriek eta protokoloa, baina nik pentsatzen dut, erekiko dugule, baina ez dela bertze urtetan bezala izen, distantziak mantendu beharko dire, pixket kontuten idukiz, eta igual gehienezko jende kopurua mugatu beharko da, ez dakit, hori da ni pentsatzen dutena, baina ez dakit, ikusi beharko daren hola daien egoera, eta zer erraten duten. Baina argi dago, aitzineko urtetan bezalako ude, bai hemen eta bai bertzelekuetan ere ez dela izen. Nik esperantza dut erekial izeteko, baina ez dakit. Espero dugu baietz. Aldibidez dago alde batetik dago piscina, hor ere, karo, jende kopuruare askoz gutxigo sartzea izango litzateke, batez ere eguzki hartzeko horretan eta aipatzen dutenez, baina bestaldetik daude baitere, zuek eskaintzen duzuen beste zerbitzuak, hau da, ekintza fisikoak edo egiten direnak, hori zenbat ikastaro, zenbat aitaldi gelditu dire bertan bera? Horai, zenbat zehazki ez dakit, baina haunitz. Ikastarotan hemen jende haunitz ibiltzen da, ikastaro desente dugu, bai salakoak eta bai urekoak ere bai. Eta denak bertan bera gelditu dire. Horai, bueno, bai aipatu nahi nuen, hau luzetzen nahi denez, enpresak erabaki du, bueno, denei, itzuliko zaie emanez diren klaseen diru kopurua, bueltatuko da, ikasle guziei, baina hala ere, enpresak erabaki du, hemen apuntetu ez ziren jenean dako, online ematea klase batzuk, debalde. Orden aste honetan hasiko gara, monitoriak kontaktuan patu dire haien ikasleekin, eta emanen duzte, bueno, sorik pixket segitu alizeteko eta taldea ere mantentzeko, emanen dituzte klaseak, etxetik. Eta, zetan iten duzu, Instagram, Facebook, Zoom, ze sistemakin? Monitore bakutsak uste dut aplikazioa erabiliko duela, gonbidapena igorri dabete haien ikaslei eta batzuk Zoom, bertze batzuk Jitsi uste dut dela, bueno, aplikazioen bidez. Eta gero talderen batek badakit eskatu duela
zuzenean inbiarrian, bueno, pues, lanean nahi direlako edo ordutegien aldetik, bueno, monitorei eskatu diote bideo grabatzeko eta haiei igortzeko, eta gero beraiek aldutelaik etxean iteko. Horiek, pentsatzen dut, gorputz ariketa egiten balen bada zerbait tresna erabili behar dutela, txirrindula edo txirrindula estatikoa diot, horrelakoak ere egin behar dituzue, horieta denak baita ere? Spinning adibidez ez dugu inen, ez da posible izan, baina, bueno, gero, materiala behar den jardueretan, bueno, jarduera horiek egokitu dire pixket, materiala ez erabiltzeko, iten aldire bertze manera batean, eta bueno, monitoreak egon dire prestatu dute, eta beraiek egokitu dute jarduera hori, bueno, gaur egungo egoera bere zintera. Beraz, orain, pentsatzen dut, denak bezala itxoiten, ja nola etortzen den, pixko bat hori ez, jendea berriro itzultzea, bueno, zuen aktibitatetara edo ekitze fisiko horietara, ez da? Hoi da, itxoiten eta bueno, pues pixket kezkara sortzen dugunek, ez dakigu, ez, karo, udako demoraldi heldu zaigu, udan jende hau nitzibiltzen da hemen, bertakoak bastandarrak eta, bueno, turismoare bai, udan ere igeriketa ikastaroak eskintzen dugu, jarduerak, orden, bueno, ez dakit, kezka pixket, ez, azkenean mugatzen badute edo pentsatzen dut, azkenean, bueno, denen osasunei beire, ez, batu beharko diren neurriek, eta, bueno, ja nola moldatzen garen hemen, pixket, espero nahi gara, ja zer erraten dakuten, eta behin, ez, arduradunek protokoloiek martxan patzen duztelaik, guk gure plana inbarko dugu hemen, eta egokitu gure instalaziora. Badakizue zerbait, ez dakit, zerbait Nafarro mailan edo solastu den horren inguruan, protokoloan inguruan, zeintzuk izango diren, nondik nora joko du haizia, badakizue zerbait edo hainik ez? Ez dakigu honi deuz, Nafarroko gobernutik, ez dakute guri osasun publikotik informatzen dakute, eta momentuz ez dakute honi deuz erran. Etxe dugu, 13 aitzin, egunoketan biztinak nola mantendu behar diren eta gauz horiek bai, erran dakute, baino hortik aitzin deuz. Nik uste, honik ez dago, ez dakite ere, nola ganen den afera, ez? Itxen beharko da pixket, ez? Nola daien zenbat kutsatu badiren, eta nola daien hau, pentsatzen dut, klaro, ereki alizeteko. Azkenean, bueno, bezenoen segurtasun ere, ez? Bermatu behar da, eta ez nola nahi ere erekitzen ahal, esperatu beharko dugu pixket bai. Eta arlo ekonomikoan, horrek ze suposatuko du, Giltxaurdik udal kirol instalazioan, eta bertan aritzen zareten langileontzat, eta? Bueno, arlo ekonomikoan, hasteko kuotak ez ditugu kobratu, orai 3 hilabete honetan, logikoa den bezala, ez? Instalazio etxi dago, orduen kuotak ez dire kobratzen, gero horrendatzuten bezala, jardueren zati proportzionalak, eman ez diren klaseen zati hori, itzulik barko dugu, eta, bueno, eta gero erekitzen dugulek ere ikusi beharko da, eran nahi dut, mugeto balime dago sarrera eta hoi, azkenean ere, ekonomikoki haunitz afektatuko du. Nik uste du, bueno, leku guztietan bezala, haunek azkenean kalte haundi indaku denei, eta, bueno, hemen ere bai, eragin haundi izan du bai. Baita erten eta horrelakoetan, sartuko dire hor kontratatuak edo hori, bai, gauzoi denak bai. Bai, langileak ertean daude, eta, bueno, zorik, klaro, azkenean hemen 12-13 langile gaude, eta bai martxoan errandatzuten bezala, parada hori udako geldialdi teknikoen ginuenez, bueno, gehientsunak lanean egon ginen eta hor salbatu ginuen, baina, bueno, oraia, ez ginen pentsatzen horako luzea izan bartzenik, eta momentu zola gaude. Eta ez duzu iragarpenik ere noizko izango den, noizko itzulera, abuzturako, ekainerako, uztailerako? Ez dakit. Nik pentsatu nahi dut udako demoraldiko prest egoen garela, baina ez dakit. Ez dut ideik ere, azkenean itxoiten nahi gara, eta hoi bai, bueno, notifikazio horren bat izaten dugulek edo zerbait erten dakutela, jakinaraziko dugu, lehen bai lehen, indiak ere bai jakiteko,
Eta baina momentuz, ikusten dugun bezala, ez? Poliki dire, orai hasiko gara aurrek atratzen, eta bueno, ikusi beharko da pixke nola daien. Ez? Egia da Nafarroan, bueno, pentsatzen dut ez dagoela zonalde unten hain gaizki afera, baino ez dakin dola mango duten baimena, edo izango den zonaldeka, edo denak batean, itxoin beharko dugu. Bueno, eta zerbaiterako hausnarketa edo eman du honek tarte, zerbait positibo ateratzen alda konfinamentutik edo ez duzu ikusten arpegi positiborik? Bueno, positiboa ez dakit, ez? Igual ikesi beharko ginoen baloratzen orai arte ginoena, ez? Uste ginoen betiko, ez dakit, gu oitureto gaude, modu betian bizitzera eta ez, askatasun handi dugu eta hemendik arat eta bueno, orai hartu gara, egun betetik bertzera nola aldatu daiteken gauze. Bai lanan aldetik, bai orai ezin gara mugitu, dena gaude kezka hoi ere bai, osasunen aldetik, orden, bueno, igual bueltan, ez dakit, gero atzendiko zaiku, hola gazten da, baina baloratu beharko dugu pixket gehiago dugune, bai. Eta nola eramaten duzu? Arlo personalean konfinamentua, erresa zaitzu, zaila? Bueno, nik arlo personalean, ni zinez kejatu, ni etxebatian bizi naiz, jardine badut, orduen ez naiz kejatzen aurrek atratzen aldire, nik usten dut jendea ni baina izemakurrago dagona, pisu txikietan, eta aurrekin ezin atraz, eta ni nahiko ongi, lanera etortzen naiz, orduen, bueno, ez naiz kejatzen. Orduan, aurrak ere, jarduera fisikoa garantizatuta dute, ez? Pentsatzen dut, amak, hortxe, txintxo jarriko ditula egunero... Bai, aurrek kanpora atratzen dire eta egiten dute, bai, bakizu aurrek ez dire beldik egoten. Bai. Ederki, Maria, mil esker, azaltzeagatik pixko bat, bueno, beti azkeneko galdera egiten duguna, baina, bueno, zu nola lanean zabiltzanta, pentsatzen dut, goera ezberdina izango da. Ze izango da Mariak konfinamentua akitzen den biramonian egingo duena? Ai, ez dakit, gauza honitzin nahi dut, eta ez dakit, kanpora atra, bertze jendeakin egon, lagunekin egon, ez dakit, familiekin, pues pixket, nik uste dut hori da gehien behar dugune, ez, jendeak, ez dakit, jendeakin egon, bai, azkenean falta motatzen duzu, ez, rato hoiek, eta ez dakit, elkarrizketa hoiek, nik hoi, gehien bat. Ederki, mil esker, Maria. Maria Plazaren duen, giltza hori dudal kirol instalaziokoa, esker mila agertzeagatik pixkoat egoera, eta diozun bezala, normalizazio edo normalkuntza hortara lehen itzultzen garen, naiz eta badiduri oraingoz bizez zail izango dela erabateko normalkuntza izatea. Mil esker eta beste bat arte. Mil esker zuei, aio.